Musu, zenbat aldiz musukatu zinaten? Bi musu, bi egun ezberdinetan. Eta nolakoak izan ziren musuak? Zaki parranda giroan, taberna batean dantzan ari zarela. Eta musua baino zerbait gehiago izan altzen bi bider horietakoren batean, ukitu edo eskua sartu zinaten? Ez naiz zehazki gogoratzen, musu bat taberna batean ezagun batekin dantzan ari zarela. Eta oroitzen zara ea berak eman zizu musua edo zu izan ote zinen? Zaki duela lau urte izan zen.